Eskualdeko kirolariek geroz eta emaitza hobeak lortzen dituzte. Guk Tolosaldeko 3 txirrindularirekin hizketaldi bat izan dugu. Gipuzko Ogiberri taldeko Eukene Larrarte, Jirabira taldeko Jo Madariaga eta Riomiera taldeko Ane Iriarterekin. Olako talde baten egotean netzako suposatzeu asko ikasiko tela. Azteko eta gero, olako taldekidek izan da, gehozta gehiago ikasiko, bakit asko erakutsiko jatela, eta ni presioa ez dakit, baina bai sentitzetela, maila bat bai eman behar detela, baina ni presio gabe nago, ez dit inorrek esaten zer lortu behar deten da zerrez, eta ni bakit nire taldeen lana izango detela bestengandik ikastea. Orain dela gutxi Alemanin izan zarete. Bertan Madison proban aritu zarete UCI mailako txirrindulariekin eta podiuman izan zarete. 3. postua lortu duzue. Nolako esperientzia izan da lehenengo lasterketa hori? Egia esan ez genuen espero, ikusi genuen hobetzen eginela eta mailare etzan kaskarra. Eta guzen ditugu ginen, posta da pixka de baita ez genuen espero eta harritu inginen. Eta gero baita indar asko eman digu lanen jarraitzeko eta hobekuntza handiagoko horretik eta aber hobetze den. Leire, ni leire gauza asko aportatzen izkit. Ni pixka atola muitua naiz tala eta beak egia esan lasaitasun bat emateit. Beare baita asko ikusi duia, beak asko ikusita daka eta nei asko erakusteit eta gene hauin, hau beste hain eta gero Deportibo Kire baita hoi pertsonalki eta Deportibo Kire bai leirek dena erakusteit. Jabin papera izango litzake guri pixkat laguntzea karreran zehar. Mateizkigu aholku gure baita eta zer eginez Italialea jungo gea, froga nahiko ospe handia dauken froga batea eta ikusi deu nahiko maila egongo dela, aurrekoa baino maila egoendik handigoa, munduko txapeldunak eta bertan izango dira eta bakigu zailagoa izango dela, baina nik uste ere baita oso ondo etorriko zaigula, nahi batik leire ja ohituta dagoa, baina nik erabiliko dut gehiago ikasteko. Eta aprobetxatuko dugu eta batez ere disfrutatzea. Aurreko urteetan oso denboraldi onak egin dituzu, oso borobilak izan dira. Espainiako txapelketan ere urre gehien atera dituen errekorrazuk batitu zenuen juvenil mailan eta aurten honetan gauza pixkatz bat aldatu egin dira gian, ez? Karrera ikasten hasi zara. Ni egia esan lehen urte nire entrenatzaile eta nire gurasoek ere esan zidaten, pentsatu behar nuela aurten beste kategoria baten izango nitzela eta nire aurkaria da izango zirela gehienak profesionalki bertara dedikatuko ziena, badira ni bezala ikasten dutena, baina ni banekien pentsatu behar nuela juenian moduan lortu nituen garaipenak nituela berriro lortuko edo agian bai, baina txipa pixkat aldatu egin behar nuela eta batik bat ikastea eta moldatzea kategoriara. Eta salto hau egia esan zaila izan da alde batetik ikasketai begira, baina egia da taldea beti hor egon dela. Nik txirrindularitzan nahi esker lortueten disiplina hori nire bizitza realera eman dut. Ez dela ikasketak eta ateratzeko gai ez nintzeke izango. Eta egia da Ainoak esan dakoa txirrindularitzan jende gehiago aplikatuko baru beste modu batera jungo zirela gauzak eta erabiltzen duen filosofia denentzat aplikagarri da. Nire etorkizuna, asko galdetzei date, eta nik egia esan ez dakitz esan, ni ikasten ikusten dut nire burua, baina egia da txirrindularitzai emango diotela beste aukera bat ere emango diotela, zer lortzen dudan, eta guaingoz ikusten naiz UCI talde honetan jarraitzen, ikasten, eta ea maitzak iristen diren. Tolosa urte hasieratik geneuken kalendarion jarrita, nire objektibo bezala irabaztea zen, dana ematea atera nintzen, da gero gatu nintzen, hor, metan, bigarren postu batekin, baina esperotakoa zen, azkenen gaina herritik pasatzen nintzen azkenengo aldi izango zen, da horrek asko motibatzen nindu. Eta Gipuzkoakoa, hori enun espero esan, inoiz ez nuen Gipuzkoako txapelketa tirabazi, eta harritu ninduen izatea garaia. Nik adibidez txirrindularitzan kiston aldaketa ikusiet, bai karrera korritzeko modu aldatu ala pila bat, bai entrenamentuetan, bai materiala, denak kiston evoluzioa eman du ni hasi nintzenetik, eta nik txirrindulari bezalare pila tirabazi dut, pila ikasi eta azken urteotan, suertez talde hon bat tokaziteiten hemen horiakokin korritzen dunen, eta horrek base hon bat eman ziten tokazizkiten urte guztiotako. Lesio txar bat ere izan duzu, denboraldi erdian,
horrek animikoki edo mentalki eragiten du? Bai ez, azkenen beti lesio bat daukazunen, nahi gabere ere intzizu ez, bai errendimentun da bai psikologikoki, azkenen geldik zauden denbortan ez tekizu noiz bultatuko zean ez zenbateko mailakin da azkenen horrek deskasta ditu. Hurrengo urterako, bizikleta zentzilikatzeko asmoa ote duzun ere iritsi zaigu, egia da? Ez dut esango eguneko unen baietz, baina bai ez, nire buru noaintxo momentu noi da, gero urte bukaeran ikusiko dut, nola dauden gauzak, baina momentuz bai, nire azken temporada zela hau ikusten dut. Zure garaian edo zure taldekideak izan zirenak, Jon Irisarri adibidez, oraindik ez duzu aspiratzen edo ez duzu zure burua beraien artean ikusten? Zaila da ez, zaila da. Azkenen Irisarrik lortu den maila hori ez du eozeinak lortzen ez, baina, bueno, zergatik ez, berriz noizbait bere pelota igualen ikusi, ez? Bueno, egia esan aurten inoiz baino motivatuko ibili naiz. Urte zaila izan da, etxetik denbora asko, konpetizio asko, baina, bueno, emaitzak ateatzen nahi dira eta oso gustuan hau. Bueno, urte hasieran buelta bat korritzea junitzen Uruguaia, eta buelta ondoren 2 munduko kopa korritu ditu pistan. Eta, bueno, hola segita, karreteran aurten pixkat gehiago saiatu naiz. Eta bueno, bira junitzen, biran 5 egun konpetizio oso gogorrak, aurretik Durango korritu nun, eta azkenean 6 egun juntatu zitzaizkigun, eta 4 egun deskanso eukita geho, 2 klasika korritzea junitzen Frantzia, eta bueno, karga hori sartuta ikustean ez, nire gorputzak erantzun du, eta kronoa naiz da ez prestatuta euki, ondo erantzun gorputzak. Izan ere zu gehiago moldatzen zara pistan edo gehiago entrenatu zara bertarako azken urteetan, orain errepidean horrela ibilita, pistakorako ere indar berrituta egongo zara ez? Bai, bueno, aurten pixkat gauzak aldatu ditu, guain arte pista gehiago sartu dut, eta aurten erabaki genuen karretera erabilko genula pista pixkat gehiago prestatzeko. Guain dazkan nire 5. Europako txapelketak, eta karreteran izan deten gorputzaldi ona aprobetxatuz, aberrazkeneko hilabetean pista desente sartu deon, eta emaitza onak izateetan. 13 urtekin hasi nintzen, Oriako txirrindulari eskolan, eta hasi nintzen hobi modunez, asko gustatzen ziten ziklismoa, baina ez nek gustatzen ziten giroan gatikan. Eta hasi eta urte betea, nire lehenengo Espainiko txapelketak irabaztea lortu nituen, eta aurten ja 12. Azpiti datorrenak, nola motibatuko zenituzke? Egun txarrak izatea bizikleta gainean, baina egun txarroi pasata gero, olako batean bat azaltzen da, oso ona dana, eta kontuatzea pena merezi izan dula aurretik pasatako egun txarroi superatzea.